Ez da erraza izan, baina bai, ziur nago. Aner, zorte hon. Mila esker Grazi. Denagatik. Espero dut poltsa horretan hitz egin genuena egongo dela. Eta nik dirua ekarriko zenuela. Lehenengo ikusi egin nahi dut. Ara, ze ederra den. Dirua. Dena dago? Kontatu nahi baduzu. Ibano, besteroa zain daukat. Ez da inbizkor! Azkenean elkarrekin, biriki. Atxilotuta zauda. Lapurtutako arte salerosketagatik. Zer? Enekien lapurtua zenik. Aurreko hilean saldu zentuen txillidaren bilanak ere, ez, jakina. Itzara kartzelatik libratuko. Dena grabatuta. Eskerrik asko laguntzarengatik. Urtea genera matzan, harrapatu nahian. Poste naiz. Zorte hon, bizitza berriarik. Eta eskultura? Behar dugu. Froga gisa aurkeztu behar dugu. Eta epaiketa bukatutakoan jabe itzuliko diegu. Lan bikaina egin duzu. Ondo izan. Zer? Nola sentiarazten zaitu pelikulako zintzoa izateak? Oso arraroa da. Eta nork esango dio Maidaneri, urdintxora mandutela?